Gaurkoan mahai joko bat ezagutuko dugu, mahai joko bat eta karta sorta bat ere orain azalduko digu Gema Arrugaeta, argazkilaria berez, baina proiektu pila batetan sartuta, besteak beste orain ezagutuko dugun, hau, ardi latxa jokoa. Zer moduz eta ongi etorri? Ongi, mila esker. Ongi azaldu dut konta iguzu? Bai, argazkilari profesionala naiz, baina argazkiak eta enkarguk eta olako gauza zuzenen itxez aparte, baita ere, hainbat proiektu eta saltxatan sartuta ibiltzen gara, ez. Beti natura, landa ingurunea, eta pixkat hemengo eta hangok, bai Euskal Herrikok eta bai kanpoko hainbat arlotan, bai. Eta besteak beste, latxa ardia mahai jokoa. Bai, azkeneko proiektua edo lana hausi izan da, hemen eskutarten dugun hauxe, kaja hauxe. Latxa ardia gure gaztak izenburu duen mahai jokua da. Mahai jokua, tablerotxo bat, fitxak, karta joku bat, eta aspaldi pentsatako gauza bazan, pixkat hemengo landa ingurunea, natura, hemen nik uste batinda daula, honeako eta txarreako batzutan bai, baina pixkat gure ingurunen dauzkun, hartzantza eta paisaiak eta olako gauzak pixkat ezagutarazten bateko, jolas baten bitartez, olako tarte polit bat eta atsegin bat pasatuz, pixkat ezagutarazteko, ez? Eta kasu honetan, gaina, aipatu beharra da, noski, eta hemen ikusten da, baina, hainbat eragileen babesa jaso dola baita, asko gustatu zaian, besteak beste, Nafar gobernuari, eta oso garbi bultzada eman zion, pixkat hemengo gauzak ezagutarazteko, ez? Eta, pixkat kajan ikusi nahi baduzute. Bai. Lehenengoa da, olako aldizkaritxo bat, liburuxka bat edo azaltzen dienak, pixkat barruko jolasteko azaltzen dien latxamotak, ardi latxamotak, gaztamotak, Nafarron gasna esan barko genduke, seguronik, baina tira. Eta Nafarron segun ze baiaratan baita. Hori, bai. Hemen zorionez, aberastasune izugarria da, Nafarron bertan, hemendik bertatik bertan motxu gabe, eta azken finen isladatzen da baita hemen. Agian, gero igual aipatuko dut, pixkat euskaran aldeko aposture horra azaltzen da, eta bai zalantza handi xamarra izan nula, saiatu nintzen, baita euskalki ezberdina sartzen, azken finen oire aberasgarri bat dalako joku batentzat, baina lekue justu xamarra genduken, eta azkenen batuan egin dugu, baina pixkat nik uste aipatzen haitu ginen hor Nafar gobernun bentan, Isabel Elizalde beak proposatu zon, eta iruditzen zat oso ideia politia dela, pixkat baliatzea jokua eta hemengo hitzek baiara bakoitzen bere euskalkin lantzeko. Hemen azaltzen dien tresnak eta lan moduk eta oso aintzinako, garai bateko zera die, oso zarrak eta biziri dira horrenak. Orduan hizkuntza ere biziri diran bitarten horre aberastasun hori landu daitek, eta helburu hoxe da, jolastea, baina era beren ikastea eta zabaltzea. Dena tradizioa eta memoriara lotutakoak. Bai, eta gaur egungo emaitzakin, ez dela desagertutako gauzak, bai, aipatzen die gauza tresnazar batzuk, adibidez, baina dana eguneratuta dau, hemen azaltzen dira Idiazabal izendapen jatorria gaztana, Erronkari izendapen jatorria baita gaztana, oik biziri daure eta oso biziri gaina, orduan hemen ikusten da, Eusko Jaurlaritzak ere babestu zuen, nirea programa barrun, hemen azaltzen die pixkat, ez dakit ikusi nahi baitu zuen, hainbat, hauek adibidez Bizkaia aldeko dira, hauntzak azpigorrik olako keinutxo baten diat, baina gero, hemen ikusten dugu, kilometro zero beste enpresa, pixkat bildotxak eta zehatzitunak, komerzializatzitunak, orduan hori dana azaltzen da, eta gero sartzen gara zuzenen Idiazabal jatorri izendapenena. Hau adibidez, Etxalarko Bortziritako ardia da, zuzenen, han bertako hartzai baten eskudia, eta hauxe adibidez, beste Urbasako gaztandegi batena, Remiro gaztandegina, hemen ikusten dira, Idiazabal gazta,
Hemen azaltzen dira ja Reino Gourmet osatzen zaiona, bestuta ikusten dira pixkat ardi ezberdinak, adardunak. Hemen azaltzen dira, adibidez gardeko, keinutxo bat indet baita, nahiz eta gaztana ez izan, baina garde inguruneko arzai transumante batzunak, otal familiko, kasu honetan. Eta hemen etxelekua Ordazubiko gaztandegina, adibidez, ikusten zuen, Nafarroa behintzet ongi esladatuta azaltzen dela. Bai. Eta hemen, erronkari izendapenana, erronkari Belagua Baiarako argazkik eta transumantzianak, hau hartalde ezberdina da, pixkat Nafarre ardi edo esaten zaiona. Eta hemen, pixkat ikusteko ze ardi mota. Zure argazkiak? Bai, danak noski, bai. Eta artilea, eta, bai. Bai, nire lan hau da, argazkilaritza, joku gitea ez kasu honetan izan da, olako... Baita ere. Bai, proiektok eta hainbat gauza lantzea, ez. Orduan kasu honetan, gauza ezberdina da, guztiz, netzako ere erronka handi xamarra izan da, eta goen saldu inbeharra, noski. Eta gazta lortzeko prozesu guztia biltzen da, baita ardiak bilatzearen hori azaldu iguzuzuk, ze... Bai, hemen, kajatxo honetan, kaja beak, ikuste zu hemen lau ardi mota azaltzen diala, amai jokua, eta, pixkat horren bueltan, jolasa izango litzeke, da, hause da, tablerotxo bat, alek kasu honetan euskerazkoa akarri dut, baina bai euskaraz eta bai gaztelaniaz ere, bakoitzak aukeratzen duen hizkuntza niteko. Bai gaztelaniazkoan noski mantentzen diala bertako tresnan izenak. Kaiku da hizkuntza guztietan, ez? Adibidez. Orduan bai jendiela keinutxo batzuk, baita ere ikasteko, nahiz eta euskaraz ez jakin, pixkat ikasteko ere bertako gauzak zein dien asko bertako ere hain arrotzak egiten zaizkienak, ez, zoritxarrez. Orduan, hause da tableroa, eta hemen, liburu batzuk ekarri ditut, baina, kendengo ditugu. Eta kontu da, hemen arauak daude, eta fitxa batzuk daude. Orduan, fitxa hau edie, ardi ezberdinak eta hartzaiak. Orduan, hartzaiak gizona edo emakumea izan daiteke, norberak aukeratzen duena, jolasteko. Eta karta batzukin, karta joku baduku, hementxe baita, hainbat gauza azaltzen dienak, pixkat hauek ere ikasteko oso baliagarri dienak, ez? Bakoitzak du informazioa. Bai, bertako gauza asko ikusten dira, adibidez gorritxoa, Euskal Artzai zakurra zein dan, ez? Hauxe adibidez. Bertako tresna zer dien, gaztan mamia malatxa bakitzea, edo malatxa hautsi egin da. Orduan, esan beharra dau ikusten baituzue, gorrik eta berde die kartak, bakoitza bere marrazki batekin, zumitza gazta nola egiten dan, hartzantza nola egiten dan, eta orduan, karta berdek eta gorrik. Berdek dien norberan mesedeako esango duke, lagungarrik izan daitezkenak, eta gorri die nolabait arerioa beste jokalarik oztopatzeko, ez? Tendreatzeko. Orduan, horrek ere pixkat jokun ematen die, olako bizitasun pikin bat, eta eraberen ikasteko baita ere, ez? Adibidez, ez dakit, nik behintzet, jende gehientsunak mastina esaten dugu, ez? Euskeraz mastina oso hitzarra da, hartzainora da, ez? Hitzoi galduta dago, eta hemen pixkat berreskuratu ditugu gure dien, hainbat hitz, ohitura eta moduk. Nolakoa izan da guztia adibidez berreskurak eta horretarako lan handia dago atzetik, ez? Bai, gaina detaile pila badia, ikusten bazue tablero beare, detaile pila batekin dotuta dau, karta bakoitza ongi landu beharra dago, fitxa guztik ere bai, orduan, lan bi urtetako lana izan da bat ez beste bai. Ondo pentsatu eta hitz guztik ongi neurtu, marrazki guztik ongi egin, eta bar. Esan barra da, ideia eta lanketa nik indudala guztik, baina diseinatzaile batekin, marrazkik diseinatzaile batekin ditu, Imanol Etxeberriak kasu honetan. Eta esan bezala, ardien bilketa dago, ardiak jetzi... Bai, hori da, aipatuko izuet, bestela hemen danak azaldu eta azkenen garrantzitsunak aztu jeioa.
Hemen dare, fitxa batzuk, eta dadotxo batekin, lau jokalari izan daitezke, binakai edo unakai izan daike, hoi ez da derrigorrezkoa laukoa izatea, baina, bueno. Eta bai ikusten ditugu hemen, lau kolore hartzen ditugula, orlegia, berdea, gorria, naranja eta urdina. Eta kasu honetan, kolore bakoitzak gazta mota batekin dake lotura, ez? Ikusiko genduko, naranja honek erronkari gazta islatzen du, latxa, ideazabal gorria, berdea oso irati, iparraldekoa, baita ere latxarrekin egiten dana. Eta hola, guarrenakin, zalantza handi xamarrak izan ditun, ekologikoare sartu nahi non, guztiz ekologikoa den gazta edo gazna, asko deare Euskal Herrin, baino eraberen ekologikok ere izendapenan barrun ere badia, bai zean ideazabalen, oso iratin, eta bar. Orduan, pixka eta parte ez jartzeatik, holako zalantza handi izan da gero, azkenen latxa urdina jarri gendun, pixkat guain berria egiten nahi dan gazta mota badala, eta badirudi pixkanaka hartzaide xentek moldatzen nahi diena. Orduan, hoxi izan zen laugarrena, pixka zalantzazkoa izan genduna. Eta latxa urdina, kolore urdinakin. Orduan, fitxa bakoitzak, jokalari bakoitzak, izan itxezke, esan da bezala, bakoitza bere baserritik abitzen da, eta esan da bezala gizona emakumea. Hoia, norberak aukeratzen du, zer nahi duen. Orduan, ozeinekin sentitzen den isladatu xego edo esango duke. Orduan, ikustezu, fitxa bakoitze, hartzai gizona, hartzai emakumea, urdinak. Orduan, bere baserri ordute eta bere kolorea ordute. Orduan, berdine, oso irati, berde, gizon edo emakumea. Norberak aukeratzen du, eta bakoitzak bere baserria, bere egin beharra eta bere gazta izango luke. Orduan, kasu honetan, lau jokalarik bertan jarrita, kontu da, jolas hasten da, eta abitu beharra dau baserritik, dadoa botaz, hainbat, oztopo edo kontu gain dituta, junbarra dau, mendira, bakoitzak bere ardi motan bila. Hartzai bakoitzak, gazta bakoitzak, ardi mota bat du. Orduan, ideazabalek adibidez, karrantzako ardi berezia du. Erronkarik, mutur beltza izango luke. Eta latxa urdinak, mutur gorrie, normala, eta oso iratik, adarduna edo manexo esaten zaio. Latxardiaren barne, motaz berdinak daudelako. Oira ikasteko, bai. Eta kontu da, banan-banan, ardik hemen daude, hor ere, bakoitzak bere kolorea du, bere ardi mota, ikustezue, dana oso ondo lotuta daula, eta hor gehienare post ardi dare. Orduan, jokoa indaiteke motza xegoa edo luze xegoa, hori da, denboran arabera, gogoa edo. Eta indaiteke gutxinez bi ardi batuta edo bost batuta. Orduan, banaka karri barrendare eta hartaldetxoa beran osatzen danen, orduan gaztaiten hasi barra da. Eta gaztaiteko prozesue danetan berdina da, hoi bai. Eta hemen ere ikasteko noski. Ardin bila juteko ikustituzue hainbat oztopo darela, olako harri tarte batzuk, errekan ero izaitezke, zubie pasatu dezakezu, olako bidetxor batzuk bai, orduan, hoi da kartakin jinbarra dan pixka jokoa. Erreka eroizkeo eta karta ona baldin bazu, adibidez, urgarbia. Hauxe izango litzeke, errekan eroizkeo karta. Urgarbia, errekan erortzen bazara, erabili karta hau eta ez duzu txanda galduko. Urgarbiko iturri bat topatu duzu, tardiak berehala asetuko dira. Bason tokatzen baldin bazea, bestain beste. Basoa ona da, ardi guztintzako osona da, eta norberantzako ere bai, itzal pixkate hartzeko, eta hoxe da. Eta norbaitek, arerioa nolabait oztopatu nahi baldin badu, azkarregi dijolako eta irabazen nahi dalako, karta gorri die, justu kontrakoa. Adibidez, ekaitza. Nik zure kontra ekaitza botako dut, bota ekaitza zure aurkarietako bati, eta txanda bat galduko du euripean. Baina, agian zuk beste karta bat izango zu, ekaitzatik besteko. Orduan, zuk hau baldin bazu, nahizanik karta txar bat bota zuri, karta ona baldin bazu, ez dezu txanda galduko. Orduan, kasu honetan, dugu keinutxo bat egin dut, bertako naturan dazku hainbat gauza naturalei, ez? Kasu honetan, Benefarron,
bueno, iaia Nafarron bertan hor arpea Urkulutik aurrea daune zea, olako aterpe natural bat, eta bueno, zure aurka ekaitza erabiltzen badute, mendiko aterpe naturalean babestu eta ez duzu txandari galduko. Bueno, etengabeko joku hortxe da, ez? Norbaitek otsoa botatzen baldin maizu, zuk hartzainora baldin bazu, mastina, harrek babesten gozaitu eta ez dizu kalte egingo. Bueno, olako... Askotarako ematen du, Bai, pazientzi pixki, lehenengo aldin bentze, pazientzi pixkatik hartu barra dau, kartak irakurtzen, baina behin ja danak irakurrizkio horreza da, eta, bueno, nik uste bertigarria, badirudik jendek gustu hartu dola. Bueno. Eta mundu honen aberasgarritasunaren isla da, ez? Hori gauza asko atera daitezkelako. Bai, helburu hau izan da, bai, dudik gabe. Eta, eta divulgazioa, nori dago zuzenduta, publiko zabal batera, baina konkretuki baldago... Ez da bereziki, azkenen zabalkundea nahi da, gutxinez 6 bat urte jarri ditugu, gutxinez izan barreko da, pixkat kartak ere eskatzen dutelako jakinduri pikin bat, edo behintzen ongi moldatzea, ez da 6 urtetik bera, justu xamar igual. Baina hortik gora nahi haine, eta azken finen, desente saltzen nahi dira, eta pixkate komentariok eta onak izaten nahi dira, nahiko familin edo pixkat alden jokatzeko aukera ona ematen dola, ez? Eta produktu artisaua hau ere? Bai, guztiz. Gero imprentan iten da, danak imprimaketak eta bar, baina bai, banan ongi pentsauta eta bai. Saltokiak ere hori konkretuak direlako? Bai, saiatu naiz, Nafarron bereziki puntu garrantzitsunak, ez dakit merezi duen aipatzea, bai. Saiatu naiz salmenta jakin batzutan eta lotura pixkat eta gaina apostu berezik jenduenak, ez? Kasu honetan horra aipatu dituan 2 gaztandegitan salgai dare, bai etxelekua zean Urdazubin eta Remiro gaztandegin Eulaten, Amezkoatan, eta gero, adibidez Iruñan bertan, estafeta kalean dauden 2 denda berezitan jarri ditugu, gurgur edo janari denda dauna, estafetan jabukaera alden, eta hasieran da norentzero denda bertako produktok ongi zaintzen ditunak eta apostu berezik jenduenak. Holako denda berezik bidatu izan ditut. Eta hau guztia... Barkatu, da beste 2 puntutan bestela sarratuko zaizkit, azuta. Pirineotan ere, bai Erronkarin eta bai Zaraitzu baiaran, zehan dauku Otxagabian ekia dendan, arrazoi berdinengatik, bertako gauzen aldeko apostu garbi jendolako, eta Isaban ezkiaga dendan baita, Erronkari baiaran, oso lenda berezi delako baita, olako oparik eta bertako gauzak baita ere agitzen zaintzen julako bai. Esan dugu berez zu argazkilaria zarela eta hau lotuta dago aurreko beste proiektu batekin Eusko Jaurlaritzarekin egindakoa, ez? Bai, horre liburu, hemen batzen dau, bain dela 2-3 urte argitaratutako liburua izan da, hau enkargu bat izan zen, bastakit ikusten da nola, hartzaintza Euskal Herriko Euskal Mendietako hartzantza, ez? Aldenik aldea. Pixkat aipatzen die latxazien guztik baita, baina oinarrituta dago pixkat hartzantza klasiko horretan edo. Eta bai iparraldea, bai Nafarroa, bai Euskal Erkidegoa esaten zaiona, eta bar. Euskal Eremu guztia. Bai. Eta, pixkat irudi liburua da, eta ikusten den ongi, baina, pixkat, ikusten zute adibidez hau da, hemengo liburuzkan azaltzen den argazki berdinek, keinutxo bat indiot baita, Erronkari baiarak, hau, adibidez bukaerako hau die, pixkat guarda bezala esaten duna, hau Aezkoa baiara da, hor mugan, 2 Nafarron arteko mugan dauna, eta, hemen ere hoxe azaltzen da, ez, holako, agian hola errexago ikusiko ze, pixkat batzutan deskriptigo dien argazkik, beste batzutan, joku igual, irudi joku estetikoki aukera gehiago ematen zitenen pixkat horrekin jokatuz, hemengo adar festakin, hemengo paisaiak, urtaro ezberdinak, trasumantzia. Bai, trasumantzi txikik, handik, kasu honetan, testu ere badau, noski, hemen ikusi itzazkezue, pixka gazta nola jendan, bertako
Bueno, hartzai mota ezberdinak, hauek iparraldeko dira. Hauek, garai bateko gaztaileko modua, dauneko ia desagertuta dauna, baina hau adibidez gaur egungoa da, ikusten dira tresnak aldatzen diela, hainbeste iparralden gehiago zaintzen dituzte garai bateko tresnaik, edo agian hobeto esan da, baimena ematen die holako gauzak itxeko, hemen okerrez banau, danak bestelako tresna moderno, plastiko eta hoikin ikia behartzen dituzte, eta, bueno, aldatu jenda pilin bat, ez? Baina, hemen ikuste dituzue, hau etxelekua adibidez, Urdazubiko gaztandegia da, hemen haue bai dira, tresomantek, naparrak, Pirinioetatik Erribera juten dienak, jundatorrin. Polita. Bai, eta, pixkat hoxe ikustezu, ez? Estetikoki aukera handia ematen zian, lan sakon bat iteko, ez? Estetikoki hori erakargarria, baina gainera lan polita egiten duzun hori dokumentazio lan egiten duzulako, Bai, holako liburu batek urtetako lana do. Eta bai, inbarra dau aurrena ongi dokumentau, pelmada handi eman, hartzai askoi eta aditu askoi. Gero hemen askatu eta gero behin da berriz, jun, ikusi, hitz egin, hitzartu eta batzutan egualdik ere agitzen dona, batzutan asmatzen da, beste batzutan ez. Ikustezue holako, lan handia, aurrena prestaketa lana, produzioa, gero eitea eta gero moldatzea. Gero milak eta argazkin hartzen, dana gustoko. Eta danantzako lekuik ez du, eta orduan kaso honetan gero aukerak eta oso zorrotza inbarra dau, eta gero diseinua, maketatzea, eta lan handia dake bai. Emaitza oso eskerroneko izaten da, kaso honetan oso gustuak gelditu nintzen, oso, baino, lan handia da bai. Eta hor gelditzen da euskal kulturaren islada garbia. Bai, estetikoki indarra handi edo, baina eduki handi ere badake, azkenen banan gauza guztik, tresnak eta euskal kultura arlo hortan behintzet oso garbia azalduta. Hitzez, detaiek, dana da oso detaien zainduta. Lan guztik horrela egin ditut. Jokoa bezalaxe? Bai, lan guztik hoxe da, ez. Hilabete asko hortxe buru belarri sartuta, eta detaile guzti gauzak ez dioten, kasualidadez. Abenduan aterazten jokoa, ez? Bai, abendun justu Gabonetako baiatu ginen, oso justu, baina, aiau ginen, bai. Eta gehien bat guantxa egia zabaltzen eta ezagutarazten. Harrera positiboa? Bai, espero nuna, baina begoa, bai. Eta gaina, azkenen imprenta lanangatik eta pixkat atzeatu zen, eta justu bileien da bildur pixkat bagenduken, azkenen Gabonak guarri pasatak gero, agian zaitxegoa izango zela, baina ez, emaitza harrera oso gona, agitzona. Horretarako egiten da, ez, azkenean... Baina askotan ez da jakitzeik aurretik, ez? Ustez, lana ongin da, baina gero asmatu egin behar baita, jenden gustokoa da, ez da, edo... Bestelaz gero dena moldatu daiteke, ez? Baina... Baina ez pozik. Ez da izan beharrezkoa. Ez, kasu honetan ez, ongi saltzen nahi dira, eta harrera, eta gaia saltzez aparte ere, jende askok igual e-mailez idatzi edo aipamenak itxeitu, eta badirudi gustua oso pozik dagoela bai. Eta helburuak betetzen ditu divertigarria izateaz gain, ez? Bai, kasu honetan, ni saiatzen naiz betik, ez dakeze ikusi joku batek, liburu batekin, baina erakargarritasun hori sortzen, ez? Azkenen garreunen saturazio izugarria dugu, azkenen gauza pila bat aiatzen zaizkio, ez? Komunikabidek, irudik, edukik, etengabekoa da, oso azkarregi, nik uste, eta askotan galduta egoten geha, ez? Halako saturazio bombarde hortan, eta zaila da, pixkat patxara pikin bat hartzea, gauzak ongi lantzeko, eta hori da gero oso zaila da baita publikoi nolabait atentzioa deitzea. Hainbeste gauzan arten, ailegatzea oso zaila da. Eta, askotan
gertatu daike, igual ez zure ustez lan batek erakargarritasuna handie eta bueno, emaitza oso onak izango ditu, edo agian ez ditu hain, gero ez uste hartu daiteke, ez? Bai. Kasu honetan, bueno, pozik, oso pozik. Gainera hori, aukera bat familiarekin edo lagunekin taldean zerbait egiteko, ez? Liburuak, beste osagarri bat, ez? Liburuak hor ditugu. Bai, eta azkenen da, bai jokotan, bai bestelako gauzetan, gaur egunen globalizazio baten bizikea, nik uste globalizazioa alde oso nadula, dudik gabe, baina oso txarrake bai. Orduan, txarren barrun beti etortzen zaizkiu, hainbat gauza eta jokun kontue berdin izan daike. Nik uste nahi gertak zaigula, txikitan Madriden sekula santan egon gabe, baina lavapiés, da ezak izen bat kale izenak memoriz jakin, hoxe, Monopoly jolastuta. Bai. Hoi adibidez, eta gero bertatik bertako ez ditugu ezagutzen, ez? Orduan, gure gauzak eta gure aberasgarritasun hoik eta gure kultura azken finen ezagutzea ere, nik uste garrantzitsuela. Nova York nundan jakitea oso ondo dau, eta seguro, eta gua bisitatzea primeran, baina, bertatik bertakoa, Atarin bertan dauzkunak ahaztu gabe, ez? Hori da. Eta Nafarron, hau ez du ulertuko, justu Nafarroa gutxiko ezagutzen dutenak, hizkuntzan arazongatik nik uste euskalduna nahiko ondo ezagutzen duela dugula, Nafarroa nolakoa dan, baina zoritxarrez Nafarron beharra handia dau, agian euskeraz ez dakienak, behar handixegoa dute, bertatik berta dutena, Atarin dutena eta etxen bertan dutena ezagutzeko, ez. Ze altxor puskadaren hizkuntza, kultura eta ohiturak Nafarron oraindik ere mantentzen dienak. Bai. Eta beste hainbat lekutan galduta darenak, adibidez, Aldameneko probintzitan guztiz galduta daren gauza asko Nafarron bizik mantentzen dira. Eta, nik uste dut zaindu beharrekoa eta ezagutarazteko ahalegin handik egin beharko liekela. Aukera bikaina orduan. Bai. Hau. Espero. Bai. Mil esker Gema egindako lanagatik eta hemen gurekin izanagatik. Mil esker zuei. Hurrengora arte. Berdin, nahi zuen arte.